Kuruziagan, da gero txaleta Goialdero txaleta hartu, eta han hasi ziren. Orduan, klaro, bihar asko zegoen, eta diru falta. Importante, oso importante. Orduan, balagundu behar zanien zeo zertan, balagundu. Goialde garbitzera joan behar bazan, joan. Txotnak montau behar baziren diru ataratzeko, txotnak montau. Goialde txikiz esan, eta behar ziren lokal gehiago. Idoia eta frantzesetan behibili zirela, lokala hartuta. Baina nik goguen daukat be, zine eta biran gainean, hori PNV-ek zeuken, ez dakit batzok izan dako ero. Han be, obra batzuk egin, eta han gela, ez dakit zen ba, gela, montau ziren. Nire gizonagon zanan horma botatzen eta zozara egiten. Abalak behar ziren eta abalatu. Eta gero zer pasauko zen, ez genekian. Baina, klaro, txarto joan ezkero, elduleku bat zeukien bankuak. Abalatu, klaro, gu orduan zer geneukan pisua. Harreman osona, irakaslekin da osona. Gero, gurason artien batzarretan batzutan armatzen zen nahiko folioi. Hori irakasle gehiago jakingo dabe, baina inspekzioak eta egoten zirenien ardurak. Gu ikastola garbitzen ibili ginen, nire gizona bebai eta ni bebai, da pintatzen bebai, sasoi baten pintatzen bebai. Gero ni batzorden birritan egon nintzen. Pues hombre, eltzea heldu garan lekura esforzo handia eginda merezi izan dagoela.